saben que no aguante, tiene que elevarse a alguien por delante. Chus está furioso, Chus está violento, alguien va a pagar sus nervios. Bueno, guretzat oso berezia izan da, ze Luisillo eta ni pertsonalki Lapollaren fan amorratuak izan gara bizi osoan zehar, eta gaur bete dugu amet polipa. Eskerrik asko. Bueno, bain pixko bat lasaitzera goaz eta serioago jartzera, asko gaude hemen eta poztekoa da. Baina, bueno, asko ez daude, eta ez etxean daudenak baizik eta txetik urrun daudenak, eta horiek fantasia ez dugu gaur, eta urrengoa bestia ez dugu normalean jotzen, urtean 3 aldiz besterik ez, eta gaur horietako bat da, asko badakizu eta aretuetan, saletan beti ere gauza bereziak egin nahi ditugu, eta gaur euretaz oroitzea, ez? Urrun dauden horietaz oroitu, eta entzun dezatela gure oiua hemendik hasita euretzat. Soinua zarata, aupa, Udako gaun luzetan, sentitzen dudan eneko
Su Argentina, pero haré falta de ti. San Juan, su Argentina, nunca quise darte. San Juan, su Argentina, pero haré falta de ti. San Juan, su Argentina, nunca quise darte. Mila esker.